Anpo kooperatibak 22 milioi euroko inbertsioa egin du Idiazabalgo mekanizazio planta berrian. Lantegiak 12.500 metro karratu inguruko azalera du. Eta bertan 80 langile inguru arituko dira eta horietatik 20 berriak izango dira. Fabrika honi esker, bezeroei balio erantzi altuagoko osagaiak eskiniko dizkietela azpimarratu dute kooperatibako arduradunek. Izan ere, planta berriko inaugurazio ekitaldian nabarmendu zutenez, merkatuko 4.0 mekanizazio zentro adimentsuak ezarri baitituzte azpiegitura hontan. Anpon beti izan dugu beri oso garbi, balio erantziko merkatuta joan behar dugula, oso garbi. Eta nola ez, etorkizunean beste behin jo beharko dugu. Eta hortarako, lehen mailako makinak instalatu ditugu hemen, balio erantzi hori eman izateko. Eta hori ezinbestekoa izango da gure etorkizunean. Eta bigarrena malgutasuna. Malgutasuna gure bezeroek eta gure merkatuak, oilen gasa dana, ezinbestekotza jotzen du, malgutasun hori. Eta instalazio berri honek, eta hemen daukagune instalakuntza honek, hori emango digu. Eta guzti honekin zer, Pablok esaten zuen, gure beste funts bat, kalitatezko lanpostuak sortzea hemen. Hori egiten ari gara eta hori egingo dugu. Eta nolara ez, aberastasuna sortu inguruan egiten ari gara eta hori ere egingo dugu. Mekanizazio lantegiaren aurkezpen ekitaldira bertaratu direnen artean Iñigo Urkullu lehendakaria, Markel Olano diputatu nagusia, Arantxa Tapia eta Iñaki Arriola sailburuak, Ainhoa Aizpuru foru diputatua eta Iori Tzimaz Idiazabalgo alkatea zeuden besteak beste. Lehendakariak, Anpo kooperatibaren proiektua zoriontzeko baliatu zuen lantegiaren inaugurazio ekitaldia. Duela 4 urte, Anporen ibilbidea eta eredua azpimarratu genituen. Badakizue Eusko Jaurlaritzaren eta erakundeen laguntza izango duzuela lehiakortasunaren bidean aurrera egiten jarraitzeko. Hemen, lehiakortasun maila altuenak lantzearekin batera, inguruarekiko konpromisoa sendoena eta konpromisorik sendoena erakusten duzue. Teknologian eta berrikuntzan inbertitzen, kalitatezko enpleguak sortzen, eta baita eskualdeko kultura eta kirola babesten ere. Eta zentzu honetan, errugbiaren balioak erabiltzen dituzue, hala azpimarratu nahiko nuke gaurkoan ere bai, talde lana, errespetua eta apaltasuna. Hau da zuen konpromisoa, eta hau da etorkizuna ilusioarekin eraikitzeko bidea. Beraz, gaurkoan, Anpo osatzen duzuen familiakide guztiak, mila esker berriro eta zorionak. Horrelakoetan bereziki egotea plazerra dala, hain zuzen ere hemen ikusten dalako benetan gure industriaren, gure lurraldearen arima den industriaren bilakaera nola ari den une honetan garatzen. Naiz eta egia dan zuen sektorea berezik ez dan oso une honean bizi, naiz eta etorkizunera begira perspektiba hobeak dituzuen, egia da oro har gure industria une honetan momentu honean bizi dela. Une hau probestu beharra daukagula, behar diren apustuak egiteko, egitan, hemendik urte desentetara, oraindik ere gure seme-alabak eduki ezaten orain daukagun altxorro ekonomiko hau. Alegia, orain egin behar dira lanak, une ekonomiko on batean. Gero, egia da, azpiegitura honek, garai honetako ezaugarriak mantentzen dituela. Badakit, industria ikuspegitik, fabrikazio aurreratuen ikuspegitik, 4.0 ikuspegitik, berrikuntza guztiak ezarri dituzuela prozesuetan, eta badaki baita ere, sostengarritasun ikuspegitik ere, oraintxe aipatzen zenuten bezala, punta-puntako instalazio batzuk martxan jartzen duzuela. Beraz, egiten duzue une egokian eta behar da bezala. Eta hori nik opanieke Gipuzkoako eta Euskal Herriko enpresa guztiei, alegia ausardia izatea, apustuak egiteko, eta gainera apustuak ongi egiteko. Behar diren bezala, ikusten dugulako guztiok, gure ardura ez daula bakarrik gure aktibitate konkretuan, kasu honetan, aktibitate industrialean, baizik daukagula funtzio sozial oso importante bat, gure aktibitateak eragin sozial oso importante bat daukala, eta ardura horrek markatzen du baita ere Anporen proiektua, proiektu soziala eta proiektu industriala. Beraz,
nik zorionak ematea besterik ez dago gaurkoan. Bestalde, Iñigo Urkullu lehendakariak ekitaldia baliatu du Espainiako Ogasun Ministerioarekin lortutako akordioaren berri emateko. Eusko Jaurlaritzaren kudeaketa ereduari esker, aurten 54,4 milioi euro gehiago inbertitu ahal izango ditugu. Inbertsio berri hauek, osasuna, garapen ekonomikoa, garraioa, hezkuntza eta inguru giro arloetara bideratuko ditugu hobekuntzak gauzatzeko. Halaber, Anporen azpiegitura berri hau, iazko urtean diseinatu zuten plan estrategikoan oinarrituta dago. Eta horren baitan kokatzen da ere, Indian 2017 urtean martxan jarri zuten lantegia. Idiazabalgoari dagokionez, jasangarritasunean eta eraginkortasun energetikoan oinarritu dute planta berria. Apustuak lehen fruituak eman ditu dagoeneko. Izan ere, LED Gold ziurtagiria eskuratu baitu lantegiak.